Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzaren bia da astelena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Sindikatuek kalera atera dira maiatzaren lehenean langileen eskubideak aldarrikatzeko. Pedro Iglesias irundarrak Endarlazan harrapatu du denboraldiko lehen izokina. Elinet Mugaz gaindiko larrialdien proiektuaren azken mintegian Nafarroan. Mozkortuta zegoen gidari batek bi autoen aurrez aurreko talka eragindu Martzilan. Oso larria parapentezale bat Iturmendiko ermita baten kontra egin ondoren. Nafarroko ekonomiak aurrera egiten jarraitzen du 2022ko hasieran eta 1% hasi da urteko lehen hiruhilekoan. Guztira 183 udalerrik Nafarroko birziklatze lehiaketarik handienean parte hartuko dute ingurumenari kalte gehien egiten dioten hondakinak murrizteko. Nafarroak eta estatuak onartu egin dute Foruzaingoko kiden erretiro adina 60 urtera aurreratzeko edo 35 urteko zerbitzuan. Karpak kentzea koronavirus terrazak pixkanaka deseskalatzeari ekin dio, bere garaian baimendutako 48 karpetatik 22 geratzen dira erabiltzen Iruñan. Javi Villarreal artista eta irakasle irundarraren erakusketa omenaldia kontestableren jauregian egonen da ikusgai. Iruña ekinean ekimenaren bigarren edizioa Ekonomia Berdea programak sektore horrekin lotutako enpresa proiektu bat asmatu, eraiki eta garatzeko prestakuntza eskaintzen du. Idiazabal jatorri izendapenako hiru gazta nafar eta Nafarroko olio jatorriaren bidolare garaile izan dira Madrilen ospatu den gurmetaretoan. Sindikatuak kalera atera dira maiatzaren lehenean langileen eskubideak aldarrikatzeko. Ego zein Ipar Euskal Herrian mobilizazioak izan dira maiatzaren lehenean, zaintza lanak enplegoa eta aberastasuna banatzeko aldarria izan da ardatz. Banak eta hirukoitza aldarrikatu zuen Labek enplegoa eta zaintza lanak banatzeko eta aberastasuna birbanatzeko, hain zuzen. Prekaritatea bizitzaren esparru guztietara zabaltzen ari dela salatu zuten, eta nabarmendu dutenez egoera ez du pandemiak sortu ez da Ukrainiako gerrak ere, kapitalismoa baizik. Ondasuna banatzeko eta fiskalitate egoki bat aplikatzea izan dira bertze aldarrikatutako neurriak. Pedro Iglesias irundarrak Endarlatzan harrapatu du denboraldiko lehen izokina, 4,460 kiloko eme basatia da eta Rekondo jatetxeak erosi du 1.600 euroren truke. Pedro Iglesias Gomez arrantzaleak 62 urtekoa eta Irungo bizilaguna denboraldiko lehen izokina harrapatu du igandean goizeko 7:25, Bidasoa ibaian, debekualdia altxatu den egunean bertan. Aurrenekoa 4,460 gramo pisatu dituen emea da. Villanuevako tartean harrapatu duten Darlazan ale basatia da. Bidasoan denboraldi hontan harrapatutako lehen izokina Donostiako Rekondo jatetxeak erosi du. 1.600 euroren truke. Identifikazioa Bidasoako demarkazioko basozainak ingurumeneko basozaintza taldeak egin du. Horren arabera debekualdiaren irekiaren ibaiare hurbildu diren arrantzaleak dira joan ohi direnak eta ibilguaren baldintzak eta baldintza meteorologikoak egokiak ziren arrantzagiteko. Izokina arrantzatzeko denboraldia ohi bezala igandean hasi da, maiatzaren batan, eta 51. Alea harrapatzen denean itxiko da, edo ale hori harrapatzen ez bada, uztailaren 31. Aurten arrantza denboraldiko baldintzek baimenak emateko sistema bera mantentzen dute azken urteetan amu arraina arrantzatzeko erabilden sistemaren antzekoa, hau da. Bidasoa ibaiaren izokin tartean izokina harrapatzeko, lizentziaz gain egunero baimen personal bat atera behar da. Elinet Mugaz gaindiko larrialdien proiektuaren azken mintegian Nafarroan Euskal Autonomia Erkidegoarekin eta Akitania Berriarekin partekatutako proiektuak 5 heliportu berri eman dizkio Nafarroari eta beste bi egokitu ditu 11.000 pertsona baino gehiagori mesede egitea espero duena.
Iruñako planetarioak Poctefa Elinet Europar proiektuaren azken mintegia hartu du. Azken urteotan, Elia Zalera eta Heliportuen mugaz gaindiko sare bat garatu du Nafarroa Akitania Berria eta Euskal Autonomi Erkidegoaren arteko larrialdiei aurre egiteko baliabide hoien erabilera sustatuz. 50 pertsona inguru izan dira Nafarroko gobernuko barnesaileko zuzendaritza nagusiak bultzatutako jardunaldi horretan eta proiektuaren azken emaitzak aurkeztu dira hiru eskualdetan. Remírez, Nafarroko gobernuko lehendakaritza berdintasun eta barne kontseilariak inauguratu du ekitaldia eta bazkideak zoriondu ditu lortutako larrialdiaren aurrean izandako benetako eraginkortasunagatik eta erantzunaren koordinazioagatik. Presidente ordeak elkarlaneko kulturari balio eman dio, trukea eta koordinazioa berezko jarduteko modu bihurtu dira gaur egun eta hoiek gabe ez genuke larrialdiak kudeatzeko eta aurre egiteko beste modurik ulertuko. Lortzen dira eta gizarte osoaren onurarako diren emaitza honekin konbentzituta. Elinet Partzuergoa Nafarroko gobernuak osatzen du babes zibilaren eta nasubintzaren osakidetzako larrialdien eta Côte Basque Samu 64a ospitaleko zentroaren bidez eta lankidetza areagotzeko lan egin du babes zibileko arrisku eta ekintza bateratuen kudeaketan. Protokolo komunen garapenean eta helikopteroen bidez larrialdietan eta larrialdetan elkarri laguntzeko misioetarako gideetan. Jardunaldian hiru mai inguru egin dira eta bertan proiektuko hainbat profesionalek emaitzak ondorioak eta inpaktua azaldu dituzte bertaratutakoen aurrean, baita Elinet proiektuak 5 urte bete ondoren gainditu gabe geratu diren erronkak ere. Mozkortuta zegoen gidari batek bi autoen aurrez aurreko talka eragin du Martzillan. Trafikoko Guardia Zibiliko agenteak arduratu dira igande goizean gertatutako gertakariaren eginbidez. Mozkortuta zegoen gidari batek zirkulazio istripo eragindu igande honetan Martzillan. Guardia Zibilak jakinarazi duenez, 6.610 errepideko 8. Kilometroan gertatuta ezbeharra. Bi autok aurrez aurre talka egin dute, bide beretik kontrako norantzkoan zihoazela. Iturrien arabera istripoaren ustezko erantzuleak alkohol tasa positiboa eman du. Ibilgailuetako baten gidaria zauritu eginda, politraumatismoekin eta zerbikaletako minarekin eta Nafarroko Unibertsitateko ospitalera eraman dute Iruñara. Oso larri parapentezale bat Iturmendiko ermita baten kontra egin ondoren. 47 urteko parapentezale bat larri zauritu da Urbasaldean, hegaz zihoala erori eta Iturmendiko basa elizaren talka egin ondoren. Ermitan erromeri batean parte hartzen ari ziren personek SOS Nafarroaren 112 telefonora deitu dute parapentezalearen istriporen berri emateko. Nafarroko Suhiltzaileen Zerbitzuko Erreskate Teknikoko taldea helikopteroan joan da Urbasara, itotzeko arriskuan zegoen hanka batek harrapatutako behor bat askatzera. Minutu gutxi barru iritsi da bertara eta zauritua askatu dute. Bigarren helikoptero medikalizatu batek eraman du Nafarroko Unibertsitate Ospitalera, politraumatismoak zituen eta une batez konortea ere galdu du. Nafarroko ekonomiak aurrera egiten jarraitzen du 2022ko hasieran eta 1% hazi da urteko lehen hiruhilekoan. BPG-aren urte arteko aldakuntza 6,5 arte bizkortu da aurreko hiruhilekoko 4,9-tik. Nafarroko ekonomiak 2022ko lehen hiruhilekoan izan duen portaerari buruz ezagutzen den lehen erreferentzi ofizialaren arabera, barne produktu gordinak eutxi egin dio pasaden urtearen amaieran zuen hazkunde ritmoari. Naiz eta munduko testuinguru ekonomikoak okerrera egin duen eta Errusiak Ukrania inbaditu ondoren inflazioak gorakada handia izan duen. Nastaten lehen baliospenen arabera, 2022ko urtarrila eta martxo arteko Nafarroko barne produktu gordina 1% bizkortu da aurreko hiruhilekiko, alegia 2021ko laugarren hiruhilekoan erregistratuarekiko antzeko tasa, eta horrela ekonomia Nafarraren berreskurapena finkatzen da. Jarduera koronavirus aurreko bere mailara hurbilduz. Guztira 183 udalerrik Nafarroako birziklatze lehiaketarik handienean parte hartuko dute ingurumenari kalte gehien egiten dioten hondakinak murrizteko. Bernardo Ziriza kontseilariak Asier Martinez eta Nerea Bermejo eizilariekin batera eman dio hasiera ekimen honi eta helburua da Nafarroan azken urtean jasotako 140.000 tona hondar kutsitzea.
Nafarroko 180 herri baino gehiago parte hartuko dute foru gobernuak eta hondakinen partzuergoak bultzatutako udal arteko birziklatze txapelketan. Foru komunitatean egiten den birziklatze lehiaketarik handiena da eta urten jauzi kualitatibo bat ematen du. Parte hartzaileak bikoiztuz eta gainerakoetan arreta jarriz. Hondakindegian lurperatuta amaitzen duten eta ingurumenari kalte larrienak eragiten dizkioten hondakinak baitira. Foru erkidegoan bakarrik 150.000 tona ondarre ekoitzi ziren 2021 batean. Edizio honetan, hondakina Nafarroko kopa izena izango duen ekimenak eta maiatzaren bitik uztailaren bira bitartean egingo da. Hain zuzen ere, mankomunitate bakoitzean, hondakin zatiki gutxien sortzen duten herriak sarituko dira eta beraz, birziklagarriak diren gainerako elementu guztien igoera eta bilketa kalitatea sustatuko dira. Irabazleak sari gisa birziklatutako hondakinekin egindako hiri altzariak edo ekitaldi iraunkorrak sustatzeko materiala jasoko dituzte horrela, ekonomia zirkularren prozesua osatuko da. Nafarroak eta estatuak onartu egin dute foruzaingoko kideen erretiro adina 60 urtera aurreratzeko edo 35 urteko zerbitzuan 59 urtera aurreratzeko finantzaketa akordioa. Finantzaketa akordio horri onartzeko hitzarmen ekonomikoaren koordinazio batzordearen bilera izan da gaur goizean. Nafarroko gobernuak eta Espainiako gobernuak modu telematikoan egin den Nafarroaren eta Estatuaren arteko hitzarmen ekonomikoaren batzorde koordinatzailearen bitartez, akordio bat sinatu dute zeinaren bidez, foruzaingoko kidek erretiroa hartzeko adina 60 urtera edo 59 urtera, zerbitzuko 35 urteren kasuan aurreratzeko eskubidea gauzatu ahal izango den. 2022ko estatuko aurrekontu orokorrei buruzko abenduaren 28ko legearen azken xedapenetako 28garrenen aurreikusia. Karpa kentzea COVID errazak pixkanaka deseskalatzeari ekin dio. Bere garaian baimendutako 58 karpetatik 22 geratzen dira erabiltzen eta horiek izango dira desinstalatzen lehenak. Iruñako udalak gutun bat bidalitie hiriko 22 ostalariei da aste honetan bere establezimenduei lotutako koronavirus terrazak desmontatu eta kendu ditzaten. Karpa ereduko terraza dira, bere garaian Iruñako udalak berak baimendutakoak pandemian zehar beren helburua bete dutela uste da eta kendu egin behar dira inpaktu bisuala dutelako eta pasa diren datengatik ez direlako hain beharrezkoak. Azken bi urte hauetan, mota horretako 58 karpa baimendu eta instalatu dira eta horietatik 22 baino ez dira geratzen. Gainerakoa, terrazen ordez kendu eginda modu iraunkorragoa, baina karpa moduko egitura horiek gabe titularrek, udalari eskatu eta baimen eman ondoren ahal izan den egoeretan. Javi Villarreal artista eta irakasle iruindarraren erakusketa omenaldia kondestablen jauregian egongo da ikusgai. 108 artista, kideek, EHUko Arte Ederretako Fakultateko irakaslek eta ikaslek sortzaile polifazetikoa gogora ekarri dute beren lanen bidez. Iruñeko udalak kondestableren jauregian aurkeztu du Javi Villarreal artista eta irakasle iruindarrari egindako erakusketa omenaldia. Arte Ederren Fakultatetik izenburu duen erakusketak 108 artistaren, kideren eta Euskal Herriko Unibertsitateko Arte Ederretako Fakultateko irakasle eta ikasleen lanak biltzen ditu. Fakultate horretan aritu zen irakasle, 1987-2019 hil zen arte, marrazketa eta teknologi berriak eta infografia irakasgaietan. Pasaden astean, Javier Manzanos Iruñeko udaleko arte plastikoetako teknikariak, Xavier Idoate artista eta erakusketaren koordinatzaileak, eta Arantza Lauzirika Bilboko Arte Ederretako Fakultateko dekanoak bere irudia eta ibilbidea azaldu dituzte. Izan ere, Villarreal artista esperimentala zen metodo, teknika eta instrumentuetan, eta bitarteko tradizionalak berriekin hiru dimensia barne, uztartzen zituen, hiri paisaia eta iruditeria irudikatzean densitate handiko bere uniberso poetikoa bistatik galdu gabe. Erakusketa kondestable jaurikiko lehenbiziko eta bigarren aretoetan egonen da ikusgai, ekainaren 8 bitarte, goizeko 9 eguerdiko ordubitara eta arratsaldez 8 bitartetik 9 astelenetik igandera.
Iruñea ekinean ekimenaren bigarren edizioa, ekonomia berdea programak sektore horrekin lotutako enpresa proiektu bat asmatu, eraiki eta garaitzeko prestakuntza eskaintzen du. Ekainaren 17an amaituko da izena emateko epea eta ondoren gehienez, 20 pertsona hautatuko dira prestakuntza programan parte hartzeko. Iruña ekinean programaren bigarren edizioarako izen emateak zabali daude, ekonomia berdea. Iruñeko udala eta Nafarroko enpresen eta berrikuntzaren Europako zentroa zein sozietate publikoa elkarlanean ari dira. Ekonomia berdearekin lotutako esparruetan negozio ideiak aurkitu eta garatu nahi dituzten personak babesteko eta prestatzeko. Hala nola energia, eraginkortasuna, birziklapena, iraunkortasuna edo ekonomi zirkularra bestea beste. Prestakuntza programen parte hartu nahi dutenek ekainaren 17 arte eman dezakete izena, inprimaki baten bidez. Inprimaki hori Iruñeko udalaren eta zeinen webunetan dago eskuragarri eta programa nola garatuko den jakiteko informazioa jasoko dute. Izen ematen dutenen artean gehienez 20 pertsona aukeratuko dira eta horiek izango dira irailetik abendura bitartean garatuko den prestakuntza programaren 300 orduetan sartuko direnak. 868 kasnaren artean bi domin jaso ditu Baztango Orabideako Kortariko kasnategiak. Idiazabal jatorri izendapenako hiru gazta nafar eta Nafarroko olio jatorriaren bidolare garaile izan dira Madrilen ospatu den gurmetaretoan. Astelenean egindako finalean lortu zituen bi dominak Baztango Orabideako Kortariko gasnategiak. Gasna bakoitzaren azala, kolorea, testura, usaina, zagorea eta aho gustoaren iraunkortasuna epaitu dituzte kategoria bakoitzeko irabazleak izendatzeko. Gasna ketuen kategorian eta gasna erdi onduen kategorian bietan urrezko dominak irabazi ditu erran bezala Orabideako Kortariko gasnategiak. Bertze saritua Uztegiko Ansonea gaztandegia izan da. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.